10 urte luzeko ibilbidean, Lankidetzarako Ingeniaritza elkarteko kideak hegoaldeko hainbat herrialdera joan dira gure kideekin garapen proiektuetan lan egiteko. Haien lana oso positiboa izan da, baina guztiek nabarmentzen dutena da oso aberasgarria izan dela beste herrialde, arraza eta kultura bateko personak ezagutzea eta haiekin trukeak egitea. Lankidetzarako Ingeniaritza elkarteko lankideetako batzuk kanpoan jarraitzen dute lanean, beste batzuk itzuli egin dira eta hemendik une bikain asko eta hainbat zailtasun eta sufrimendu partekatu dituzten hango jendearen garapenaren alde lanean jarraitzen dute. Kasu gehienetan, persona hoien esperientziak elkarteko gainerako kideei ezagutarazi zaizkie bileren, hitzaldien edota elkartearen aldizkariaren bitartez. Ezinezkoa da esperientzia hoiek guztiak hemen azaltzea. Adibide gisa, hoietako hainbat aipatzen dira. 1997ko otsaila eta 1998ko otsaila bitartean, Kotxabanban, Bolivian 2 lankide egon dira. Donostiako 2 ingeniari tekniko alegia. Hainbat eskola tekniko abian jartzen lagundu dute. Gure kide den Raquel de Marcos, medikuntzako 2. maila egiten ari da, 2 hilabetez egontzen Huachacallán, Bolivian, 1997ko udan. Han, osasun eta prestakuntza izaerako lankidetzan jarduntzuen Jesus eta Maria Serorekin batera. Beste kide batek, Alfonso Ruibal, industria ingeniaria, 3 hilabete eman zituen Dunoten, Bangladesen, 97ko udan. Han, Eusko Jaurlaritzaren borondatezko lankide gazteen programaren baitan, garapenerako laguntzako programan lan egin zuen. 1998 eta 1999 urteetan, Alto Liman egonda Bolivian, Asier Bengoa, Eibartar ingeniari teknikoa. Asier, Hego Amerikako herrialde horretan integratuta dago, eta gaur egun han jarraitzen du lanean Fe y Alegria erakundearekin batera. Bere lanaren asmoa laguntza eskaintzea da Fe y Alegria zentroak herrialde hartan kudeatzen dituen zentroetan. 1998ko abenduan, gurekide Alfonso Ruibal Kuzkora joan zen Perura. Bertan UNICEFek garapenerako hainbat proiektu ditu, besteak beste ur segurua eta saneamendua hornitzea. Hain zuzen ere, esparru horretan ari da jadanik herrialde hartan era iraunkorrean ezarrita dagoen Alfonso lanean. Raquel de Marcos medikua osasuneko lanak gauzatzen ibili da Hondurasen 2001ko otsaila eta ekaina bitartean. Bizkaiko kide den Manu Esteban berriz, hainbat hilabetez egontzen 2002an Sucren, Bolivian, munduko bankuak finantzatutako proiektu batean. Bere lana, bertako ingeniarien eta arkitektoen taldea zuzentzea izan zen, materialak, ekipamenduak eta instalazioak normalizatzeko eta mantentzea kudeatzeko proiektuan. Proiektuan, eraikinak berriak naiz zahar berritzekoak izan, osatzen dituzten elementuek izan beharreko zehaztapen teknikoak tajutu nahi ziren. Asun Kantera industria ingeniariak oporrak Kenian eman zituen laguntzen duen garapenerako lankidetza proiektuaren jarraipena egiteko. Proiektu honen xedea, emakumeentzako lanbide heziketako Kibondeni zentroa handitzea zen. 2004ko maiatzean, Gorka Zalakain Gipuzkoako elkarteko kidea Kongoko Errepublika Demokratikora joan zen, ura ekartzeko proiektuan lan egiteko. Gorkaren bidaiaren helburua eremuko datu topografikoak jasotzea zen eta lehendik ziren azpiegiturei buruzko informazioa lortzea, ura ekartzeko proiektua gauzatu ahal izateko. 2004ko Gabonetan, Roman Santos Etiopiara joan zen Bukrora. Herrialde horretan, hainbat proiektu eginagatik ere, kasu horretan, bidaia hori egitea beharrezkoa zen ur hornikuntzako proiektu baterako konponbide egokienak bilatzeko eta aztertzeko teknologiaren aldetik. Izan ere, ur behar handienetarikoa duen munduko herrialdea baita Etiopia. Angel Tallon lankidea Bolikostan ari da lanean azken urteotan. Lana hango erakunde batekin batera egiten du, lanbide eta unibertsitate heziketaren esparruan. Harekin batera, Bolikostako erdialdeko eta ekialdeko eskualdetako tokiko erakundeak identifikatzeko estrategia tajutu dugu. Ikliko beste hainbat kide ere joan izan dira beste zenbait herrialdetara. Gabi Egaña, Kongora, Pablo Amunarriz Boliviara, Enrique García Bolikostara eta Hego Amerikara, Luis Mari Romano Angolara eta bar. Urrengoa, zu zeu.